Ondasunak banatu, eskubideak bermatu, zerbitzu publikoak garatu, lehenik bizitza. Bizitzak erdigunean kokatu nahi ditugula aldarrikatu dugu ozen behin eta berriro. Eta COVID-19ak sorturiko egoerak are eta ikusgarriago egin du, Euskal Herriko Karta Soziala osatzen dugun eragileok etengabe salatu dugun krisi estrukturala, ekonomikoa, soziala, ekologikoa, zaintzena, eta egoera hobetzeko beharrezkoa den eraldaketa soziala. Zoritxarrez, salbuespen egoera sortu duen osasun krisiak bere horretan jarraitzen du. Sistema honek dituen gabeziak azeleratuz eta langile zein herritar sektore zabalen bizitzak prekarizatuz. Horregaitik, mobilizazio dinamika bat martxan jarri abiatu genuen ikasturtea. Mobilizazio soziala funtsezkoa baita politikaren lehentasunak aldarazteko eta herri honetako gehiengoaren alde jartzeko. Bidegurutze baten aurrean gaude. Elite politiko eta patronalaren artean erabakitzen ari dira datozen urteetako aurrekontu eta zerga politiken norabidea. Eta garbi dago haiekin duten hautua. Etengabe errepikatzen digute orain ez dala zergak igotzeko unea. Eta hori esan arren, ondotxo dakite enpresa handiek sozietateen gaineko zergatik ezer gutxi edo ezer ez dutela ordaintzen. Etekinak dituzten enpresek zerga gehiago ordaintzeko tarte handia dago, borondate politikoa da falta dena. Era berean, Eusko Jaurlaritzaren partetik ere, ez dago inongo borondaterik proposatzen ditugun neurri sozialak bermatzeko aurrekontuetan dotazioak handitzeko. Aldiz, iragartzen dutena da, oraindik zehaztuta ez badago ere, 2021ko aurrekontuak 2020koaren oso antzekoak izango direla. Hau da, aurrekontu kontinuistak izango ditugula, ezer gertatu ez balitz bezala. Beraz, orain arte salatu izan duguna bada, aurrekontu hauek ez zietela erantzuten pandemiaren aurretik zeuden behar sozialei, zer esanik ez, orain sortu diren berriei. Aurrekontu hauek ez diote erantzuten herritarrontzat lehentasunezkoak diren beharrei. Ez dituzte zerbitzu publikoa garatzen, ez dute babes soziala indartzen, eta ez dute zaintza sistema publiko baterako urratsik ematen. Guzti honengatik eta bizitzen ari garen momentuaren larritasun eta garrantziagatik, inoiz baino beharrezkoagoa da muga guztien gainetik kalera atera eta mobilizatzea, ondasunak banatu, eskubideak bermatu eta zerbitzu publikoak garatzea bermatuko duen, bizitzak erdigunean jarriko dituen, aurrekontu sozial, burujabe, parte hartzaile, feminista eta ekologista batzuen alde. Eta horregatik, abenduaren 13an, Bilbo, Donostia eta Gasteizko kaleak beteko ditugu aurreko larun batean Iruñean egin bezala. Gure instituzioei honako aldarrikapen zehatzak exigitzeko. Zerbitzu publikoa garatu, zaintza lanen, osasungintza publikorako lanen ari diren zerbitzuen, administrazio publikoek azpikontrataturiko zerbitzuen eta ambulantzia zerbitzuen berehalako publifikazioa, langile guztien subrogazioa eta finkatzeko salbuespenezko prozedura bat bermatuz. Esparru hauetako lan baldintzak langile publikoen lan baldintzekin parekatzea, horretarako beharrezko partidak bideratzea. Barne produktu gordinaren 6% hezkuntzara bideratzea. Hezkuntza publiko, euskaldun, plural, laiko, doakoa eta aniztasuna integratuko dituena ardatz izango duen euskal hezkuntza sistema propio eta inklusibo bat berma dadin. Barne produktu gordinaren 7% osasungintzara bideratzea. Zaintza eredua aldatu eta jaiotzatik heriotzara zaintza bermatuko duen kalitatezko zaintza sistema publiko, unibertsal eta doakoa bermatzeko administrazioek 10.000 lanpostu sortzea eta horretarako beharrezko partidak bideratzea. Pobrezia eta bazterketa sozialaren kontrako
legegintzako herri ekimenean planteaturiko neurriak. Diru sarrerak bermatzeko errenta eta errenta bermatua gutxieneko soldataren 100%, etxebizitza eskubidea. 1.080 euroko gutxieneko diru sarrera erretiroa hartu duten pertsonentzat. Pentsioak 1.080 euro arte osatzeko neurriak hartu, partidak bideratu. 1.100 euro gutxieneko soldata, 35 orduko gehienezko lanaldia, sektore publikoko azpikontrata guztietan bermatzea. Proposamen honek suposatzen duen gastu igoera guztia eta testuinguru honetan sortuko den zor publiko guztia, errenta altu, kapital errenta eta enpresen irabazien gaineko zergen kontura izatea. Administrazio egoera irregularrean eta ezkutuko ekonomian lanean ari diren pertsona guztien erregulazioa bermatu. Ondasuna banatu, eskubideak bermatu, zerbitzu publikoa garatu. Lehenik bizitza.